denbora hartan, abadiek inkonentzia hantziek beti jabean herrizen. Eta abadiek, herri guztietan dutuzan abadiek. Eta ez hori bakarrik. Seminaristape, latira. Seminaristape hor duen, zuan, guztiz normala, bape ikasi gure benak eta gure ingurukoak piluen jau seminaristape paseute. Piluen. Gero hori bagatzen joan zuan, saso hartan, eta zuan, pizkat, abadien ben, gure abiela pizkat, bai gazterizen eta bai herrizen, influentzia eta hortiz atorran pizkat alkartzi gazterize, herriko jaizek, tal, akortan hau sasotan, primero de maio, importantzi itzela guintzian, asko bai hau, oin sindikalistak eta zerri. Baina hor duen, zuan pizkat bastante zero, bastante herriko jo edo danak, eta hor abadiek eta asko zertzen jabean gazte jentie alkartu eta, eta pixkat sentido horretan. Eta hortik horren inguruen, agertzezua zen, estatu mailan esate baterako, azion katolika inguruen barruen, esatzeraken, juventud horrela katolika, ajok, eta gero los estudiantiek la jek izatu itxean, guri la jark ezaten zuen Espainian da Europan, la jark erdera ezaten itxean, hemen herri estedien. Eta herri estedien hor euskaltasune eta euskerie eta abadie batzupe, gehiago implikatu beste batzu baino, sentido horretan. Eta hori, nik pentsen joat nahiko implanteute zeudan, edo berezko zer bat ematuen, ez? Eta horri inguren ibiltzen gaina zen, bai taldiek montetan, eta bai alkartu gazterile, eta hor bai lehen eskolan ibiltzen gaine moduen, neskataran, mutiletara, da bizkatea honak, hor alkartute, hor neskak, guk herrian din izate bateako, neska mutilek ikuin genuen alkarregaz, betik alkarregaz. Astiro joango gaitu. Durangaldien egon zuazen jok, Durango bentsat jok egon zuen, Juventud Obrera Katolika, Lizaren inguruen, eta Durangaldien egon zuazen, jak esan dok erderaz, Juventud Agraria Katolika, baina hemen Bizkaian eta Gipuzkoan behintzat jak hori izen zuan herri gaztedi. Hori dok. Hori dok, ez da? Bai, hori dok. Guk esatu baterako batzarra egoten bazuan da, batzarrak edo, junteu edo, da, igual, Andaluzik inero junteu, are esatzen dela jar. Eta, ni akortanok, gu jumen zen, Adrietan ni jumen zen baten, motorrien, bezpa baten, Iruña da, primero, aberri eguna zolata. Da, jun gaina zen, herri gaztedi edo jark edo danlako baten etxien geratu ginen zen apopilo. Zizen zen Juventudes Agrarias Rurales Católicas. Juventud Agrícola y Rural Católica.